hainbat musikarieren partaidetzarekin gure menua. Zer, respetu falta da? Nola, aipatzen didazu hori, zuk esatu didazu niri egin didazunakin, niri errespetu falta ikararriak zuk egin didazu. Lagun eta maikide hauek dauzkagunez? Ba, aurkeztu ezazu, zeu, ea! Baina, ez utzi nire hemen, zer egingo du nik zukabunean? Nire egizukatea! Nire nahaztuta! Baina egin dut, baina erabili ditudan osagai guztiak. Txarragazile handenak entzunakoan, ez da, Eskola Gregorianista, Gurutzea Eskola, Kantakidetza, Goratzar, bai. Ba, guazen ba, nire menu genial eta eder... Ya está la directora, Ya Emilio Txiribenea izango da zuzendaria, eta bost pieza oso marretxosoak eskeniko dizkigute. Entzun ondo, El Pato Loco, Clockwise, Clothing Visions, Corpus Discovery, eta Belgian Rock. Haze martxa! Emilio, Txiribenea, non zaude? Miguel, Emilio!
eta nolako postre goxo eta berezia prestatu dudan ikusiko duzute. Entzun, lagunok, kontzertu honi azken puntua jartzeko lagun berezi batzuk dauzkagu. Orain 40 urte hasiera eman zioten eusu. Txirri, Mirri eta Txiribiton! Zer soinua ateratzen duten traste hauek. Arratsaldeon guztioi! Ongi etorri denoi! Ongi etorri! Hecho, bondongo mari kuadrilla! Un poesgarria gaurkoa, Zuek poesika izabete! Bai! Gu ere oso pozik gaude. Baina, Mirri, hemen gubio bakarrik atera gera eta gure 3. elementu atomiko hori falta da. Non utzi dugu Txiribiton? Lasai, Txiribiton, presa okoratzekaldean, baina gure lagun guzti hauei, sorpresa berezian diena naizio. Wow, sorpresa, bai! Sorpresa, nahi alduzue Txiribitonen sorpresa ikusi? Bai, hori zuenok! Aurrera ba, Txiribiton potolon, eta bere sorpresa zoragarria! Txiribiton, baina ze arraio egiten dukik hemen atletikaren bandera astinduz, bezerez, Zer? Nik esan aldiok Txiribitoni hemen atletikaren bandera astintzea egokia dela? Maiz, agendo mari. Baina, Mirri, bezerez. Baina, ez alaiz konturatzen nun gaude, hau ez da Bilbo, hau Donostia duk Donostia. Atletik ez duteko futboltan, Ez noski. Seguro? Seguru. Txiribiton, noiz ba? Esto es el Aditzak emendik. Beraz, hau Donostia. Hau, gorkontxaldian, marko inkonparablea duena, Horixe. Abestiak esaten du, Donostia, bakarra munduan, Bai, horixe. Eta, bai, noski, eta kasoetnera, munduko festari politena ez da, danborra da, bai? Bai, noski. Eta munduko futbol talderik onea erreala ez da? Eta gero libortarren gatik esaten duzue. Zue bai arroputzak, fantasma! Zorena politena, opera. Hau da, kapitalizare kulturala, hori 2016 kostu eserikasiko, Kursio intentsiboa eman aldizuet, espiritu kritikoa garatu behar. Zer aiozaten ariz. Harik eta ingo du. Galdera berberak egingo dizkizuet, eta zuek erantzun behar duzuekin. Ez da idea txarra, beraz, humiltasun ariketa bat egingo du. Ondo dago, beraz, Mirrik esango ditu nire aipatu ditunak, baina guk, esan horrez, esango dugu, importantziarik ez balu bezala. Zer? Eta zuek Esa kultura, espiritu kritikoa, Hasiko gara, Hau alda, Donostia, marko inkonparablea duena. Bero. Sarriago, Eskuak inera bai. Hori da. gehienez estartzi zaingo duzue. Segi. Hau alda, Donostia bakarra munduan. Danborra da munduko festarik politena. Erreala da munduko futboltalderik onena. Zerketelik bakatu egin, Ikusten zaude ikasi duzuen, datena zergatik ikasi duzuen, Munduko pailatxorik politenak edo redaktamunenak Mirri erakutsi dizuelako ez da! Gehiago! Eiz babolio karabilareak, orain bai
Ja, Ez nahikoa jarriko dizuet. Suspenso! Zertara etorri gara ona, Ongi pasatzera! Bai, ongi pasatzera, eta, zertara gehiago, musikari piloa. Basakia, nik erara bururi, omenaldia egitera! Nik egitziton. Koruan? Bai, traineru bat egitera, donostian egitera. Zuzendaria hemen dugu, zertara etorri gara. Kantuan egitera etorri gara, mirrita txinto, kantuan egitera. Hori baita kultura modu egokia, kantuan egitera. Eta kantatuko dugun kantua, baina zuek denokin batera eta zuek denokin batera, izango da gure kanturik zahar eta maiteretako bat. Pintxo, pintxo. Bai, nola egin behar dugu, ingelesez, alemanedaz, txineraz, nola egin zuetan? Euskaraz egingo dugu gure kultura hizkuntzean. Euskaraz! Pintxo! Pintxo! Nola egiten du, danborrak! Eta nola egiten du turutak? Eta nola egiten du txingata? Txingata, txingata, euro! Txingata, txingata,
Gas, gana drentzik zerten durek. Tira, tromboiak izole egiten, guko beniko dugun hasi. Ea ba, Paris direktorren artista! Oh,